Android mahaigaineko edozein ikono mugi dezakezu, horietako edozeinen gainean sakatu eta horri eutxita. Sakatuta duzun bitartean, mahaigaineko edozein tokitara eraman ahal izango duzu. Edo albo batera eramaten baduzu, alboko mahaigainetara eraman ahal izango duzu. Ikono berriak ere ipin ditzakezu. Horretarako aplikazioen menua zabaldu, mahaigainean ipini nahi dugun aplikazioaren ikonoari sakatu eta sakatuta eutsi behar diogu. Segundo bat igaro ondoren, menua eta gainerako ikonoak desagertu egingo dira eta aukeratutako ikonoa guk nahi dugun tokian jarri ahal izango dugu. Mahaigainean utzi dagoen edozein tokitan sakatu eta sakatuta eutxizkero menu bat agertuko da. Menu horretan beste ikono mota batzuk aukeratu ahal izango dituzu, adibidez, kontaktu baterako sarbide zuzena edo widget bat. Facebook instalatu dugunez gero, widgetarekin gure mahaigaina pertsonalizatuko dugu.